Bazen orain, N sarrerako batutzaile inbertsorea. N sarrerak hemen ditugu eta konfigurazioa hauxe, aurrasago da aztertzeko zeren begira. Hemen jarretzen dugu 0 volt izaten, inpitzen direla hemen, eta iturri bakoitzaren intensitatea zuzenean kalkulatu dezakegu. Zen hau 0 voltio da, beti, beraz, bakoitzarena, I bat, V bat zatirre bat, bigarren iturriak ematen duena da V2 zatirre bat, eta azkenekoak IN, VN, zati R bat. Gero, hemen, nodo honetan, DNak elkartzen dira, eta hemen izan behar duguna, I hori izan behar da guztien batura. I totala, ezabatuko dut. I da guzti horien batura, berdin, faktor komun zera ateratzen dugu, bat zati R bat, eta tensioak batuta. Hauek denak batuta, faktor komun bat zati R bat, eta bat zentzen dira. Eta VO, ze izan behar da? Pues minus intensitate hori bider R2 hau 0 delako. VO izan behar da, minus R2, bider intensitate hori, berdin minus R2 zati R bat, bider batuketa guztiak. Joder. Batutzaile, N sarrerako, edo N iturriko batutzaile inbertsorea.